Hola, hola, Avi. Hola, ¿qué tal? Hola, hola, hola. Vale, empiezo con la prueba. A ver si veo algo específico. Que ahora no están simplemente calentando. A ver si se pasan un balón o algo. Van a sacar de banda justo ahora, sacan, la coge el que está en el aire. Va a chutar uno aquí, saca, la pasa el de rojo la pasa, la coge, la pone en el suelo, la coge el de atrás, se la pasa el de rojo que la coge, la coge uno del suelo, saca de banda, la coge en el aire. A ver si veo algo, ¿eh? Y te digo. A ver, la coge justo ahora el de blanco. La coge con la mano. Suelta. La coge el de negro. Venga, a ver qué veo. Va a sacar de banda ahora. Saca de banda. La coge en el aire. La tiene el de rojo. La pasa. La coge el siguiente. La coge. La pasa. La coge. Se la pasa al otro. Se le cae. La coge. Vale, voy. La coge del suelo de blanco. A ver si pasa algo. Ahora con la cámara no vemos nada. A ver, ahí va. La coge el de rojo. La pasa.
La suelta, la coge el de rojo de nuevo, la coge. La coge el siguiente, saque de banda y la coge el del aire. A ver, te digo. A ver si encontramos. A ver si pasa algo en específico. De momento tiene el de blanco ese el balón. Está jugando con él. Pero eso nos sirve de poco. La suelta, la coge otro.
Arratsaldeon, ongi etorriak izan ETV onera, ongi etorriak izan Playa Handiko zelaira, 2 minututan Saizatzingudi eta Uribe aldearen arteko partida hasi berriko da zelai honetan, eta jenden boraldietan erabateko garrantzia duen norgehiagoka jolastuko dute gaur Playa Handin, baita Saizatzingudi eta baita ere Uribe aldeak. Lehenengo itzuliko azkenengo partida izango da. Momentu honetan Saizatzingudi taldearen alineazioa ikusten dugu. Saizatzingudiren partetik Inigo Camarero eta Marco Dufretzeren taldearen partetik 16 zenbakiarekin Andre Ferreira dugu, ezkerraldeko arroin gisa, 2arekin Aitor Azurmendi, 3arekin Joao Costa eskuineko arroina izango da, 4arekin Xavier Sánchez, 5arekin Jon Mediavilla, 6arekin Asier González, 3. lerroko eskerregala, 7arekin Iker Tejero, 3. lerroko eskuinegala izango da, 8arekin Peio Castellano, 3. lerroko erdilaria, eta 9arekin Joritz Franco Uztartze erdilaria izango da. Ondoren 10arekin Lutxo Etxebarria ikusten dugu zabaltzaile gisa, 11arekin Koldo Segurola, 3 laurdeneko eskerregala, 12arekin Eneko Martinez lehen lerroko erdilaria, 21arekin Ekain Iribarren, 14arekin Odin Gutierrez 3 laurdeneko eskuinegal bezala, eta 15arekin Alejandro Lasa. Ordezkoen partetik 17arekin Unai Cano, 19arekin Asier Amigo, 20arekin Julen Iglesias, 22arekin Carlos Lora, 23arekin Alberto Robleda, 24arekin Inigo Sánchez, eta azkenik 25arekin Iban Iñaki Lantxo. Uribe aldearen partetik 11akoa urrengoa da: Josu Domínguez, Miguel Darío Ferrer, Beñat Lotina, Alatz Astobiza, Adrián Navarro, Aimar Eguen, Xavier Arginaga, Unas Barrenetxea, Unai Sarria, Xavi Amutio, Steve Kleinholtz, Ibon Arruza, Asier Onaindia, Igor Amutio, Iker Martín, Íñigo López, bestaldetik Javier Sánchez, Peru Sarreta, Peio Laza, Oian Beginza, Jon Herrero, Oier Bilbao, Mikel Hernando eta Markel Lopategi. Gainera, baita ere Uribe aldearen rugby taldearen plantillan Juan Pablo Mejia dugu, Kemen del Barrio, Gaizka Labarreiti, Gartzea Mendieta, Garikoitz Landia, Jon Bilbao, Imanol Sánchez, Yagoba Acebo, Endika Elgezabal, Eneko Landia, Mikel Amutio eta azkenik Aitor Astobieta. Momentu honetan bi taldeak prestatzen ari dira partida Playa Handi zelaian hastear dagoenean. Bi taldeen alineazioak behin errepasatuta, hala ere Uribe aldearen partetik baita ere aurkitzen dugu Zakarie Urajo, Aitor Farias, Rida Elkesasi, Beñat Ondarra, Ander de Lasa, Markel Mintegi, Ibon Moreno, Josu Otzerin Jauregi, Arkaitz Lauzurika eta azkenik Ricardo Moreno. Juan Luis Díaz Peña epailea badago Playa Handi rugby zelaian prest partida hastear dagoenean. Uribe aldearen taldeko jokalariak baita ere prest. Eta soilik falta dira Txingudi rugby taldeko jokalariak partida hasteko. Zelaira hurbiltzen dira Inigo Camareoren jokalariak. Baloiaren lehen jabetza Saizatzingudirentzat izango da. Bertan dugu Lutxo Etxeberria, airekiko ostiko baten bidez partida martxan jarriko du 10. jokalariak. Uribe aldearen taldeko jokalariak prest daudenean 9. jardunaldiko partida hastear dago Playa Handin.
Juan Luis Díaz Peña jokalari guztiak kokatzen eta orain baimena eman du partida hasteko. Goiz euritzu bat izan dugu Irunen, eta hori dela eta Playa Handi rugby zelaia lokatzez beteta dago, beraz partida entretenigarria izango dugu gaurkoan. Hala ere ikusi dezakegu nola orain eguzkia gutzinaka ikusi dezakegun Iruneko zeruan. Lehenengo baloiaren jabetza Saiz Atzingudirentzako. Etxeko taldea sailkapenean laugarren postuan dago, 19 punturekin, 8 jordanaldi jolastu eta gero 4 partida irabazi dituzte, 1 berdindu eta 3 galdu. Beste altetik Mungiako taldeari dagokionez, Uribe aldeari dagokionez, sailkapenean 7. postuan dago 13 punturekin, baina esan beharra dago soilik 6 jardunaldi jolastu dituztela, ez dutelako jolastu ez da gezala gaukelan Gipuzkoan sortzen taldearen aurka, ez da La Única Rugby taldearen aurka, beraz, 2 partida dituzte jolastear oraindik. 6 jardunaldi hauetan 3 partida irabazi dituzte eta 3 galdu. Beraz, esan bezala 13 punturekin daude eta gainera bonus ofentzio bat lortu zuten Mutrikuren aurkako partidan 4 entzegu baino gehiago lortu ondoren. Orain kamarak albidetzen badigun uztartzea ikustea. Partida hasi berri da Playa Handi rugby zelaian. Partida garrantzitsua bi taldeentzat eta gainera lehenengo itzuliari amaiera jarriko dion partida izango da. Lehenengo erasoa Saiz Atzingudirentzat, gutzinaka entzegu eremura hurbiltzen ari da Inigo Kamareoren taldea. Bertan ikusten dugu eskuinegalean Koldo Seguro Laprest. Adi Alejandro Lasaren barneraldia. Eta partidako lehenengo entzegua bigarren minutuan Alejandro Lasaren barneraldiaren ondoren. Partidako lehenengo entzegua Saiz Atzingudirentzat, beraz 5 puntu momentuz Saiz Atzingudirentzat Alejandro Lasaren barneraldiaren ondoren. Erasoan hasi da Saiz Atzingudi taldeak partida eta epaileak falta dirazi ondoren Alejandro Lasa bizkor ibili da baloia mugimenduan jartzeko eta barneraldi bikain baten ondoren ezustean harrapatu du Uribe aldearen defentsa eta partidako lehenengo entzegua dugu Playa Handi rugby zelaian. Eta ez du utzik egin Lutzo Etxeberriak transformazioan. Beraz, 7 eta utzeko markagailua Saiz Atzingudiren alde partidako 3. minutuan. Alejandro Lasaren entzegua eta Lutzo Etxeberriaren transformazioa. Gogor hasi da Saiz Atzingudi taldea, gogor hasi da Inigo Kamareoren taldea, gaurko arratsalde euritzuan Playa Handin, eta 7 eta utzeko emaitza dugu jada. Intentsitate handiarekin hasi da Inigo Kamareoren taldea lehenengo minutuak. Naiz eta Uribe aldearen defentsa ezia ondo ibili den lehenengo 2 minutuetan, epaileak adierazitako falta baten ondoren azkar ibili da Alejandro Lasa baloia mugimenduan jartzeko eta barneraldi bikain baten ondoren partidanko lehenengo entzegua lortu du, ezustean harrapatu du jokaldi hori Uribe aldearen defentsari, baina hala ere minutu asko geratzen dira aurretik markagailuari buelta emateko
Eta horren bila dabil Mungiako taldea. Bosgarren minutura heldu berri gara, 7 eta utzeko markaigailuarekin Playa Handin ETV honen bitartez ikusten ari garen rugbiko partida honetan. Denboraldiari dagokionez aipatu berri dugu partida honek lehenengo boladari amaiera jarriko diola, eta lehenengo bolada honetan adibidez Saizatzingudik bigarren jardunaldian meritu handiko berdinketa bat lortu zuen lehenengo sailkatoren aurka, Eibar Rugby taldearen aurka. Gainera meritu handia dauka Eibarrek denboraldi honetan partida guztiak irabazi dituelako, aipatu berri dugun Txingudinen aurkako berdinketa izan ezik. Gainera aurreko jardunaldian adibidez Uribe aldeak porrot gogorra jaso zuen Eibar Rugby taldearen aurka, 30-30 emaitzarekin. Kontrarazoa eraikitzen saiatu da Inigo Kamareroren taldeak, baina bizkor ibili da kanpoko taldearen defentsa. Uztartzerako prest bi taldetako jokalariak. Eskuko joko egoki baten bitartez eraman nahi zuen baloia eskuin hegalerantz Txingudik, baina epaileak falta adierazi du jokaldi horretan. Uribe aldaren defentsa ezia prest, Txingudiren erasoa urruntzeko eta bizkor errekuperatu du baloia, baina berriz ere adierazi du Juan Luis Díaz Peñak epaileak falta jokaldi horretan, eta momentuz erritmo gutxirekin hasi da partida Playa Handin. Soilik Alejandro Lasaren entzegua nabarmentzeko lehenengo 7 minutu hauetan, ez da gutxi. Soilik 3 minutu igaro zirenean Alejandro Lasak ezusteko baten bitartez partidako lehenengo entzegua lortu du. Eta berriz ere adierazi du falta Juan Luis Díaz Peñak epaileak. Eta baloia badirudi Uribe aldearentzat izango dela. Airetiko ostiko baten bitartez jarriko du martzan berriz ere baloiaren jabetza Uribe aldeak. Metroak irabazten. Ondo defentsan oraingoan Saizatzingudik. Adi kontrarasora. Arriskutsua izan lirateke jokaldia. Eta berriz ere falta kasu honetan Uribe aldearen alde. Kanpoko taldea datuei erreparatzen badiogu. Denboraldi honetan 110 puntu lortu dituzte eta 106 jaso. Gainera lehen aipatu dugu bonus ofentzio bat lortu dutela Mutrikoren aurkako partidan. Partida horretan 55 eta 5 irabazi zuten bonus ofentzioa lortu ondoren. Eta entzeguei erreparatzen badiegu lehengo bolada honetan 17 entzegu lortu dituzte eta 18 jaso. Beraz, orekatuta dago Uribe aldearen taldearen estadistikak. Eta di orain ostikoari. Utz egin du 8. jokalariak. Beraz, markagailuan 7 eta utzekoa jarraituko du.
Beno, eta Uribe aldearen datuak erreparatu ondoren, Txingudiren datuak erreparatzen badiegu, gogoratu bi partida baino gehiago jolastu ditu Txingudi taldeak. Esan bezala, 183 puntu lortu dituzte eta 180 jaso. Uribe aldeak bonus ofentzio bat lortu du denboraldi honetan eta Saiza Txingudiren partetik bonus defentzio bat lortu zuten 7 puntu edo gutxiagorengatik galdu zutenean. Eta gainera entzeguen kasuan 27 entzegu lortu dituzte, orain 28. Alejandro Lasak lortu duen entzeguaren ondoren eta 29 jaso dituzte lehenengo itzuli honetan. Partidaren 11. minutura heltzen ari gara. 7 eta utzeko markagailuarekin. Momentu honetan Uribe aldeak buelta eman nahi diola emaitzari. Alejandro Lasak lortutako entzeguari buelta eman nahi dio kanpoko taldea, baina oso ondo ibiltzen ari da Saiza Txingudiren defentsa ezia eta zailtasun handiak ditu kasu honetan Uribe aldeak. Alboko sakearen ondoren baloiaren jabetza Saiza Txingudirentzat da, Inigo Kamaneroren taldearentzat da. Nagusi momentuz etzeko taldea, airetik ostikoaren bitartez metroak irabazten, 10 metroko marratik hurbil, baina ondo aldendu du arriskua oraingoan Uribe aldeak beste airetiko ostiko baten bitartez. Berriz ere etenda jokoa. Baileak falta adierazi du Uribe aldearen jokalariaren falta. Saiza Txingudik metroak irabazteko aukera izango du oraingoan. Eta alboko sakea izango da. Gaurkoan ETV honen bitartez ikusten ari garen partida, lehenengo itzuliaren azkenengo partida izango da. Naiz eta Uribe aldeak oraindik lehenengo itzuliko bi partida jolastu behar dituen. Eta esan dezakegu orokorrean, bi taldeek lehenengo itzuli egoki bat egin dutela. Hala ere, garaipena lortzea bientzat garrantzitsua da, sailkapenean aurrera pausu bat emateko. Adibidez, Txingudiren kasuan hirugarren postura hurbiltzeko eta Uribe aldea momentu honetan 7. postuan kokatuta dagoen arren, goiko postuetaren finkatzeko, bi partida gutxiagorekin, kanpoko taldeak aukera izan dezake bi partida horiek jolastu eta gero goiko postuetara heltzeko. Adibidez, emaitz honekin, Saiza Txingudik irabaziko balu 23 punturekin kokatuko lirateke sailkapenean, 4. postu hori mantenduko lukete, eta gainera agian 3. postuan kokatu ahal izango lirateke, beti ere Launika Rugby taldeak bere partida galtzen badu. Hori esan bezala, emaitz hau mantentzen bada 80. minutura arte, baina oraindik asko gelditzen da horretarako, eta Uribe aldeak ez du azkenengo hitza izan, gainera azkenengo minutu hauetan metroak irabazten ari da kanpoko taldeak, Mungiako taldeak, baina orain airetiko ostiko bikain baten bitartez arriskoa urrundu du Inigo Kamaneroren taldeak eta kontraerasoan ari da oraintze bertan Txingudi Playa Handi Rugby zelaian. Uztartze irekiaren ondoren metroak irabazten saiatzen ari da Kamanero eta Dufretzeren taldeak.
Baina orain bai, Uribe aldearen defentsa ezia oso ondo lan egiten ari da. Plakaje lanetan bereziki. Eta irudiaren beko partean ikusten dugu Koldo Segurola Adi Barneraldiaren aukeraren bila. Naiz eta oraingoan etzeko taldeak zailtasunak izaten ari dituen baloia eskuko mugimendu egoki baten bitartez eskuin hegalera eroateko. Eta Txingudik baloiaren jabetza berreskuratu duela, Entzegu eremura hurbiltzen ari dela, eta bigarren Entzegua bilatzen ari dela esan dezakegu. Jausilariak prest alboko sakerako. Garrantzitsua da baloiaren jabetza Uribe alderentzat behingoz arrisko aurruntzeko. Txingudik 10 metroko marra gainditu duia da. Orain bai Uribe aldeak arriskua urruntzea lortu du. Falta adierazi du Juan Luis Díaz Peña epaileak. Pailonek lan handia izaten ari du partidako lehenengo minutuetan. Esan bezala naiz eta erritmo basuko partida izaten ari den, bereziki zelaiaren egoerari dagokionez, goiz euritzu bat izan dugulako Irunen, baina hala ere bi taldeek argi daukate esfortzuarekin metroak irabazi daitezkela eta Entzegu eremura hurbildu daitezkela. Uztartzerako prest daude jokalariak. Txingudi taldea tuneletik sartuko du baloia. Baina berriz ere falta uztartze horretan. Eta gaur playa handin esan dezakegu ligako talde ofentsiboenen bat ikusten ari garela. Saiza Txingudi delako ligako laugarren taldea Entzegu gehiagorekin. Adidez, bigarren sailkatua haiek baino soilik Entzegu bat gehiago lortu du lehenengo itzuli honetan. Eta hurrean, Saiza Txingudik Uribe aldea taldea dauka. Eta kasu honetan, Uribe aldea ligan Entzegu gutxien jaso dituen laugarren taldea da. Soilik 18 Entzegu jaso dituelako. Defentsan lan bikaina egiten du Uribe aldea. Oraintxe bertan ikusi dugu defentsako lan hori, baina adi orain partidako bigarren Entzegua Saiza Txingudirentzat, Lutzo Etxeberriaren Entzegua etzeko taldearentzat. 19. minutuan Lutzo Etxeberriak 10. zenbakiak Saiza Txingudirentzat beste 5 puntu lortu berri ditu. Aipatzen ari ginen Uribe aldearen defentsa ona dela, egokia da izaten ari dela denboraldi honetan, baina gaurko lehenengo zati honetan zailtasun handiak izaten ari ditu defentsak, eta horren froga da 19 minutu hauetan jasotako bi Entzegu horiek. Lehenengoa 3. minutuan Alejandro Lazarena
Eta bigarrena orain Lutzo Etxeberriarena. Eta transformazio baten bitartez Lutzo Etxeberriak jaurtiko duen transformazio horren bitartez etxeko taldeak 14-0 emaitza jartzeko aukera dauka markagailuan. Ea kamarak albidetzen badigun transformazio hori ikusteak. Ezin izan dugu Lutzo Etxeberriaren transformazioa ikusi. Beraz, saiatuko gara konfirmatzenean markagailua 12-0 edo 14-0 den 21. minutu honetan. Momentuz esan dezakegu Saizatzingudi nagusi izaten ari dela lehenengo zati honetan. Eraso bizkorren bitartez Alejandro Lasak 3. minutuan lortu izan du partidako lehenengo entzegua eta 19. minutuan Lutzo Etxeberriaren barneraldi bikain baten bitartez 12-0 jarri du etxeko taldeak markagailuan. Eta momentu honetan euria dabil, euri gogorra Irunen. Zailtasun gehiago orain Uribe aldearentzat. Erabat fisikoa izaten ari da gaurko partida Playandin. Eta momentu zalantzarik gabe nagusi Saizatzingudi taldeak. Lutzo Etxeberriaren entzegu honen bitartez, Txingudik 29 entzegu lortu ditu lehenengo itzuli osoan. Eta Playaunditik konfirmatu berri digute Lutzo Etxeberriak ez duela utzik egin transformazioan. Beraz, 14-0 markagailua daukagu Playaundin. Zailago oraindik Mungiako taldearentzat buelta emateko partidari. Hala ere, lehenengo zati honetan oraindik 17 minutu geratzen dira. Eta gainera bigarren zati osoa gelditzen da oraindik. Markagailuari buelta emateko, beraz rugbi asko geratzen zaigu oraindik aurretik ETB honen. Alboko sakea oraingoan Uribe aldearen alde. Hogeita laugarren minutura heltzen ari garenean. Euskal Liga Senior bigarren maila honetan. 9. jardunaldiko partida batzuk jolastu dira jada. Kasu honetan gaur ordubit erdietan Mutriku eta Iruña rugbi taldeak bertan Mutrikun partida galanta jolastu berri dute. 21-40 emaitzarekin Iruñaren alde. Eta gainera Zornotzako Urgoso Luolio rugbi taldeak 21-0
irabazi berri dio Gezalaga Okelan Gipuzkoa sortzen taldeari Larrea kiroldegian Amorebietan. Beraz, Gipuzkoako taldearen porrotaren ondoren, oraindik garrantzitsuagoa da Txingudirentzat partida irabaztea, modu horretan abantaila lortu ahalko dutelako Gipuzkoa sortzen taldeari aurreko jardunaldian 14-26 irabazi zion Txingudik Gipuzkoako taldeari. Eta gaurko partida irabazten badu Inigo Kamareroren taldeak 3. garaipena izango litzateke jarraian. Izugarrizko bolada batean murgilduta dago oraintxe bertan Inigo Kamareroren taldea, goiko postuetan finkatuta, eta lehenengo zati honetan nagusi izaten ari da zalantzarik gabe Playa Handi rugby zelaian. Orain jokaldi horren ostean Juan Luis Díaz Peñak txartelak erakutsi ahal dituelako. Ordoa txartel horia dirudi ikusiko duela Uribe aldearen jokalariak. Eskua luzatzen dute bi taldetako jokalariek. Baina Juan Luis Díaz Peña epaileak ondo ikusi du jokaldia eta txartel horia erakutsi die. Beraz Uribe aldeak jokalari bat gutxiagorekin bukatuko du ia lehenengo zati hau. Alboko sakea Txingudirentzat, Aitor Azurmendi prest baloia martxan jartzeko, jauzilariak prest, ondo Jon Mediabilla baloia berreskuratzeko, eta Txingudik gutxinaka metroak irabazten, baina epaileak falta adierazi du jokaldi horretan, eta ez du denborarik galdu nahi Uribe aldearen 16. jokalariak. Eta beno, lehenengo zati honetan ikusten ari garen jokoa, Txingudiren denboraldi bikainaren froga galanta da. Datuak eta emaitzak erreparatzen baditugu, Txingudi denboraldiko lehenengo jardunaldian launika rugby taldearen aurka 10-25 irabazi zuen, bigarren jardunaldian lehen aipatu dugun meritu handiko berdinketa lortu zuen Eibar rugby taldearen aurka, ondoren Mutriku taldea 22 eta 34 irabazi zuen Txingudik. Beste aldetik laugarren jardunaldian Zornotzako Urgoso Luolio rugby 31 eta 12 irabazi zion Txingudiri. Laugarren, bosgarren eta seigarren jardunaldietan bolada txar batean murgildu zen Inigo Kamareroren taldea, 3 porrot jarraian jaso zituzten, aipatutako hori Zornotzako taldearen aurka, ondoren bosgarren jardunaldian 12 eta 18 Universitario Bilbao rugby taldearen aurka, eta azkenik seigarren jardunaldian Iruña rugby taldearen aurka
49 eta 26. Baina azkenengo 3 jardunaldi hauetan, boda txar hori buelta eman dio Inigo Camareroren taldeak, 6. jardunaldian 24-12 irabazi zioten Gaztedi Rugby taldeari, pasaden jardunaldian ETB honen ikusi genuen partidan 14-26 irabazi zuen Saiz Atzingudik Usurbileko zelaian Gipuzkoa sortzen taldearen aurka, eta gaurkoan 30. minutuan 14-8 irabazten ari da Atzingudik Uribe aldearen taldearen aurka. Gehiagoren bila Atzingudik, bertan ikusten genuen Alejandro Laza metroak irabazteko helburuarekin. Bigarren zatian, adibidez, Asier Amigo Txingudiren ordezkoa ikusteko aukera izan dezakegu. Baita ere 17. zenbakiarekin Unai Kano dago ordezko gisa, edo 20arekin Julen Iglesias, 22arekin Carlos Lora, 23arekin Alberto Robleda, 24arekin Inigo Sánchez, edo 25arekin Iban Iñaki Lantxo. Beraz, hainbat eta hainbat aukera dauzka Inigo Camarero, bigarren zatian markagailua defendatzeko, edo bentaila handiago bat lortzeko. Badirudi momentuz, etzeko taldearen helburu nagusia, bantaila nagusiago bat lortzea dela. Erasoan ikusten dugulako orain Saiz Atzingudi taldea. Hogeita 2 metroko marra gaindituta eta entzegu eremutik oso hurbil Dufretxe eta Camareroren taldea. Eta adi antzekoak izan diren jokaldi batzuetan heldu direlako partidako bi entzeguak. Baina oraingoan bai asmatu du Uribe aldeak defentzan, baloiaren jabetza berreskuratu du Mungiako taldeak. Eta aukera izango du kanpoko taldeak erasoa hasteko. Eta partidari buelta emateko, edo behintzat saiatzeko. Uztartzaren ondoren falta adierazi berri du epaileak. Badirudi jokalari batzuk ez daudela ados. Eta baloia martzan jartzen den bitartean, Uribe aldeak lehenengo itzuli honetan lortu dituen emaitzak errepasatuko ditugu. Lehenengo jardunaldian 8 eta 24 galdu zuen Mungiako taldeak Zornotzako Burgoso Luolio Rugby taldearen aurka. Bigarren jardunaldian 17 eta 25 irabazi zuen Uribe aldeak Universitario Bilbao Rugby taldearen aurka. Adi orain eskuin hegaletik aukera izango duela Ekain Iribarren. Eta ez da garaiz heldu Uribe aldearen defentsa. Eta Ekain Iribarrenek partidako 3. entzegua lortu du etzeko taldearentzat 34. minutuan. Eskuin hegaletik egindako barrenaldiaren ondoren 21. zenbakia Ekain Iribarrenek entzegu bikaina lortu du Inigo Camareroren taldearentzat. Eta bertan ikusten dugu jaurtitzailea prest, transformazioa
gauzatzeko. Ez da transformazio erraza izango. Ea asmatzen baduen Saiz Atzingudi taldearen jokalariak. Utz egin du Saiz Atzingudi taldeko jokalariak. Beraz, soilik 5 puntu izango dira etzeko taldearentzat. Ekain Iribarrenen jokaldi bikainaren ondoren. Eta 5 minutu falta direnean deskantzura heltzeko. Saiz Atzingudi 19, Uribealdea utz Playa Handi rugby zelaian. Zalantzarik gabe nagusi Inigo Kamareroren taldea lehenengo 35 minutu hauetan. 3. minutuan heldu da partidako lehen entzegua, Alejandro Lasaren entzegua. Gainera ondoren Lutzo Etxeberriak ez du utzik egin transformazioan. Ondoren 19. minutuan Lutzo Etxeberria berak izan da barneraldi bikain baten bitartez partidako 2. entzegua lortu duen jokalaria. Eta orain 34. minutuan eskuko joko bikain baten ondoren, baloiaren mugimendu askar eta bizkor baten ondoren, Ekain Iribarrenek eskuinegaletik barneralde bikaina lortu du Saiz Atzingudirentzat, eta 19 eta utzeko markagailua lehenengo zati honetan, markagailu gogorra Uribealdarentzat, baina Inigo Kamareroren mutilak lehenengo zati bikaina gauzatzen ari dira, eta horren froga da markagailuan ikusten dugun 19 eta utzekoa. Gauzak asko aldatu behar dira Uribealdearen taldearentzat 2. zatian partiari buelta emateko. Zailtasun asko izaten ari dituelako Mungiako taldeak bai erasoan eta baita ere defentsan. Adi orain minduta ikusten dugulako Saiz Atzingudiko 2 jokalari. Aurreko jokaldian jasotako kolpe baten ondoren. Soilik 2 minutu atzeden aldira heltzeko. Erasoan kanpoko taldea. Partidako lehenengo entzeguaren bila dabil Mungiako taldea. Baina lan bikaina egiten ari da bai defentsan eta baita ere erasoan Saiz Atzingudi Inigo Kamareroren taldeak, lehenengo zati bikain bat gauzatu du etzeko taldeak. Ez dizkio aukerarik utzi kanpoko taldeari, Uribealdeari. Gogoratu behar dugu partida honen aurretik, partida hau hasi baino lehen, Uribealdea ligako 4. taldea dela, entzegu gutzien jaso dituen 4. taldea dela Uribealdeak. Soilik 18 entzegu jaso dituelako 8 jardunaldietan, baina gaurko partidan jada 3 entzegu jaso ditu. Beraz horrek oso ondo hitz egiten du Txingudiren erasoaz.
Uztartzerako prest bi taldetako jokalariak. 40. minutura heldu berri garenean. Beraz gutxi geratzen da Juan Luis Díaz Peñak epaileak atsedenaldira bidaltzeko bi taldetako jokalariak. Airetiko ostiko baten bitartez erasoa urruntzen du Txingudik. Eta alboko sakerako prestatzen dira jada bi taldetako jokalariak partida euritzu honetan. Lokatzez beteta Playa Handiko zelaia, baina hala ere rugby bikain bat ikusten ari gara Saiz Atzingudi taldearen partetik. Eta Uribe aldeak gutxinaka hobetzen ari dela bere jokoa. Baina Txingudiren nagusitasuna argia da. Falta adierazi du Juan Luis Díaz Peñak jada 41. minutuan gaudenean. Martzan jarriko du baloia Mungiako taldeak. Metroak irabazteko helburuarekin, entzegu eremura heltzeko helburuarekin. Hogeita 2 metroko marratik hurbil. Eta ia, hogeita 2 metroko marra hori gainditzea lortu du Uribe aldeak. Alboko sakearen ondoren baloiaren jabetza Txingudirentzat. Eta orain bai, atsedenaldira heldu gara. Juan Luis Díaz Peñak jokalari guztiak aldageletara bidali ditu. Atsedenaldiaren ondoren ETB honen bitartez Saiz Atzingudi eta Uribe alderen arteko partidaren bigarren zatia ikusteko aukera izango dugu. Momentuz, Playa Handi rugby zelaian Saiz Atzingudi 19, 3. minutuan Alejandro Lasak lortutako entzeguaren ondoren. Atzetik 19. minutuan Lutzo Etxeberria izan da partidako bigarren entzegua lortu duen jokalaria. Eta azkenik 34. minutua Eskuinagaletik gauzatutako barrenaldi bikain baten ondoren Ekain Iribarrenek lortu du partidako 3. entzegua eta 19 eta utzeko emaitza jartzea markagailuan. Beraz, 10 minutuko do atsedenaldia bi taldeentzako jokalarientzat eta ETB honen bitartez partidako bigarren zatia ikusteko aukera izango dugu. Laster arte!
Ongi etorriak izan berriore Playa Handi Rugby zelaia. Ongi etorriak izan berriore ETV onera. Saiz Atzingudi eta Uribe Aldaren arteko partidara. Lehenengo zatian partidan nagusi izan da zalantzarik gabe Inigo Kamareroren taldea, etxeko taldea, Atzingudi taldea. Azkar jarri da aurretik markagailuan. Hirugarren minutuan Alejandro Lasak lortutako entzeguaren ondoren, ez du utzik egin transformazioan Lutzo Etxeberriak. Hurrengo minutuetan Uribe Aldea saiatu izan da partidari buelta ematea eta berdinketa lortzera, baina 9. minutuan aipatu berri dugun Lutzo Etxeberriak barrenaldi bikain baten ondoren partidako bigarren entzegua lortu du, eta ez du baita ere transformazioan utzik egin, eta azkenik 34. minutuan eskuinegaletik gauzatutako barneraldi galanta baten bitartez, 21. zenbakia Ekain Iribarrenek entzegua lortu du Inigo Kamareroren taldearen alde, eta markagailu horrekin heldu gara atsedenaldira, 19 eta utzeko markagailuarekin heldu gara atsedenaldira, eta ea bigarren zati honetan Uribe Aldeak pausu bat aurrera ematen baduen, eta defentsan eta erasoan hobekuntzak ikusten baditugun, emaitzari buelta eman ahal izateko. Egia esan lehenengo zati honetan zailtasun handiak izan ditu Mungiako taldeak erasoan, eta baita ere Atzingudi taldearen erasoak defendatzeko. Barrenaldi bizkorren bitartez lortu ditu entzeguak Atzingudik, eta gainera orain ikusten dugun bezala metroak irabazi ditu erreztasunez. Inigo Kamareroren taldearen alineazioari dagokionez berreskuratuko dugu alineazioa. Hamaseiarekin Andre Ferreira dugu, eskerraldeko Arroña, 2arekin Aitor Azurmendi, 3arekin Joau Costa eskuineko arroin lanetan, 4arekin Xavier Sánchez, 5arekin Jon Mediavilla, 6arekin Asier González da 3. lerroko eskerregala, 3. lerroko eskuinegalari dagokionez 7arekin Iker Tejero dugu, 8arekin Peio Castellano 3. lerroko erdilaria da, 9arekin Joritz Franco Uztartze erdilari lanetan dago gaurkoan, 10arekin Lutzo Etxeberria zabaltzaile lanetan, 11arekin Koldo Segurola, 12arekin lehen lerroko erdilaria Eneko Martínez, 21arekin 34. minutuan entzegua lortu duen jokalaria Ekain Iribarren, 14arekin Odin Gutierrez Hiru laurdeneko eskuinegala, eta azkenik partidako lehen entzegua lortu duen jokalaria 15arekin Alejandro Lasa. Ordezkoei dagokionez 17arekin Unai Kano, 19arekin Asier Amigo, 20arekin Julen Iglesias, 22arekin Carlos Lora, 23arekin Alberto Robleda, 24arekin Inigo Sánchez, eta azkenik 25arekin Iban Iñaki Lantxo. Kanpoko taldeari dagokionez, Playa Handi Rugby zelaian aurkitzen ditugu Josu Domínguez, Miguel Darío Ferrer, Beñat Lotina, Alatz Astobiza, Adrián Navarro, Aimar Eguen, Xavier Aginaga, Unas Barrenetxea, Unai Sarria, Xavi Amutio, Ibon Arruza, Asier Onaindia, Igor Amutio, Iker Martín, Íñigo López, Javier Sánchez, Peru Sarreta, Peio Laza, Jon Herrero, Oier Bilbao, Mikel Hernando, eta azkenik Markel Lopategi. Hauek izango dira partidari buelta ematen saiatuko diren jokalariak. Bigarren zatiko 5 minutu jada jolastu direnean,
erritmo gutxirekin, baina ondorioztatu dezakegu Uribe aldeak pausu bat aurrera eman nahi duela, markagailuari buelta eman nahi diola, eta guk ETV honen bitartez kontatuko dizuegu bigarren zati honetan gertatutakoa. Lehenengo zatian aipatu dugu, baina berriz esan dezakegu partida hau lehenengo itzuliko azkenengo partida dela. Playa Handin ikusten dugu partida hau lehenengo itzuliko azkenengoa da. Hala ere argitu behar dugu Uribe aldeak oraindik lehenengo itzuliko 2 partida jolastu behar dituela. Bat Gipuzkoa Sortzen talderen aurka, 5. jardunaldian ez zutelako jolastu, eta bigarrena Launika Rugby taldearen aurka. Eta orain arte orokorrean, 2 taldeek lehenengo itzuli egoki bat egin dutela esan dezakegu, baina hala ere garaipen hau garrantzitsua eta ezinbestekoa da sailkapenean pausu bat aurrera emateko. Adibidez, Saiz Atzingudik emaitz honekin, 19 eta utzeko emaitz honekin, 23 punturekin kokatuko lirateke sailkapenean, 4. postu hori mantenduko lukete, eta gainera 3. postuan kokatzeko aukera izango dute, beti ere hori bai, Launika Rugby taldeak bere partida galtzen badu. Baina momentuk, Txingudik etzerako lanak egiten ari ditu Playa Handin, eta emaitz honekin 23 puntu lortuko lituzke lehenengo itzulia bukatzeko. Eta beno, Uribe aldearen partetik, partidari buelta ematen badio kanpoko taldeak, 4 puntu horiek lortzen baditu kanpoko taldeak, 17 punturekin bukatuko lukete lehenengo itzulia, eta Gipuzkoa Sortzen taldea aurreratzeko aukera izango lukete, hori ere, baita ere, lehen aipatu dugun bezala Txingudirekin, Gipuzkoako taldeak bere partida galdu behar du Uribe aldeak aurreratzeko. Alboko sakea Uribe aldearentzat, baloiaren jabetza, eskuko mugimenduaren utz egin du kanpoko taldeak, metro batzuk galdu ditu, baina hala ere momentuz baloiaren jabetza Mungiako taldearentzat da oraindik, eta orain bai, Inigo Kamareroren taldeak baloia berreskuratu eta baita ere metroak irabazi ditu, defentsa lan bikain baten ondoren. Adi orain, aukera argia izan daitekelako Inigo Kamareroren taldearentzat, bertan Jon Mediabila ikusten dugu metroak irabazten. Ja kamarak albidetzen badigun jokaldiaren amaiera ikusteko. Jasea arazo arriskutsua Txingudiren alde. Irunen izaten ari dugun euria dela eta kamara semiautomatiko hauek ez daude gure alde, eta ezin izan dugu jakin nola bukatu duen jokaldi hori, baina badirudi Saiz Atzingudik partidako 4. entzegua lortu duela eraso horretan. Bertan ikusten dugu Lutz Etxeberria transformaziorako prestatzen. Beraz, Txingudik 4. entzegua lortu du gaurko partidan. Kamarak ez digu albidetu ondo ikustea. Eta arazoak izango ditugu baita ere transformazioa ikusteko. Baina, bueno, momentuz 24 eta utzeko markagailua Playa Handi Rugby zelaian.
Ez dira gauzak aldatu atzen aldianen ondoren, Sainz Atzingudi berriz ere nagusi markagailuan, berriz ere nagusi jokoan. Eta Jon Mediabilak gidatutako kontraraso baten bitartez, partidako laugarren entzegua lortu du Inigo Camareroren taldeak 58. minutuan. Beraz, zailago oraindik izango da Uribe aldearentzat partidari buelta ematea. Naiz eta 30 minutu geratzen diren partida bukatzeko, esan dezakegu gero eta hurbilago dagoela Sainz Atzingudiren garaipena. Orain 58. minutuan lortutako entzegua dela eta gainera momentuz 51 minutu hauetan ez ditugu Uribe aldeanen eraso arriskutsurik ikusi. Gehien bat Zingudik gauzatzen ari den defentsa ezia dela eta oso ondo ari da Inigo Camareroren taldea defentsan. Markagailu honekin Sainz Atzingudik lehengo itzuliari bukaera bikain bat jarriko dio. Zailkapenean aurrera pausu handi bat emango du Atzingudik goiko postuetan finkatzeko. Egia da Eibar Rugby taldea eta baita ere Zornotzako Urgoso Luolio Rugby taldeak puntu asko dauzkatela eta lehengo bi zailkatuak urrun daudela. Baina garaipen honekin Atzingudik launika aurreratzeko aukera dauka partida honen ostean. Eta gainera hirugarren garaipen jarraian izango litzateke Inigo Camareroren taldearentzat. 7. jardunaldian 24-12ko garaipena lortu zuen Camareroren taldeak Gaztedi Rugby taldearen aurka. Pasaden jardunaldian hemen ETB honen 14 eta 26ko garaipena Gipuzkoa sortzenen aurka. Eta gaur momentuz 24 eta utzeko garaipena Uribe alderen aurka. Uribe aldeari dagokionez, naiz eta momentuz porrota jasotzen ari den Playa Handi Rugby zelaian, sailkapenean 7. postuan mantenduko litzateke Mungiako taldea, 13 punturekin 7 jardunaldi jolastu eta gero, 3 partida irabazi ditu momentuz eta 3 galdu, baina porrotonekin laugarrena izan daiteke. Eta datuei erreparatzen badiogu orokorrean ez dira txarrak, 110 puntu lortu ditu 6 jardunaldi hauetan, 106 jaso dituzte. Eta beno, adibidez, nabarmendu dezakegu Mutrikuren partidan lortutako bonus ofentzibo hori, 55 eta 5 garaipenaren ondoren.
Eta entzeguen kasuan 17 entzegu lortu dituzte, 18 jaso dituzte 6. jardunaldira arte, baina gogoratu behar dugu gaur beste 4 entzegu jaso dituztela, beraz oraintxe bertan 22 entzegu jaso dituzte. Eta adi orain, Uribe aldeak aukera izan dezakelako partidako lehenengo entzegua lortzeko. 24 aiarteko markagailuan. Uztartzerako prest jokalariak, uztartze garrantzitsua, metroak irabaztea garrantzitsua da. Entzeguaren mutik hain hurbil, tuneletik jarriko du baloia Uribe aldeko jokalariak, baina Juan Luis Díaz Peña epaileak falta adierazi du, ez zeuden bat ere ados Mungiako jokalariak, baina Txingudik erasoa urruntzea lortu du, gainera zelai erdiko marra gainditzea lortu du Inigo Camareroren taldeak, metroak berreskuratu ditu, eta naiz eta oraingoan baloiaren jabetza berriz ere Uribe aldearentzat den. Zailtasun handiekin orain bi taldetako jokalariak, lokatzez beteta dago Playa Handiko rugby zelaia, egun osoan izan ditugun euriak direla eta porrot honekin Uribe aldeak bigarren porrota jarraian jasoko luke. Pasaden jardunaldian, 8. jardunaldian utz eta 31ko porrota jaso zuen Mungiako taldeak Eibar Rugby taldearen aurka, eta gaurkoan momentuz 24 eta utzeko porrota jasotzen ari da. Porrot gogorrak Mungiako taldearentzat, lehengo itzuli egoki bat egiten ari zen kanpoko taldea, baina azkenengo bi jardunaldi hauetan defentsan arazo ugari izan dituzte, eta hori dela eta puntu asko jaso dituzte haien kontran. Aldaketak Saiza Txingudi taldean, Julen Iglesias eta Aitor Azurmendi bueltatu egin dira zelaira. Partida guztiz kontrolatuta dauka Saiza Txingudik, defentsan oso ondo dabil Inigo Camareroren taldea. Eta gainera erasoan barrenaldi bikainen bitartez, bai esker galetik, baita ere eskuin galetik, 4 entzegu lortu dituzte jada. Baloiaren jabetza oraingoan kanpoko taldearentzat, hala ere zailtasunekin Mungiako taldeak metroak irabazteko.
60. minutura heltzear gaude playa hundin. Saiz atzingudi 24, Uribe aldea utz. Kontrarazo baten bitartez saiatu da orain partidako 5. entzegua lortzen Saiz atzingudik, baina azkar ibili dira oraingoan Uribe aldeko defentsa eta arriskua urrundu dute. Naiz eta orain irudiaren kalitatea ez den honena, ikusi dezakigu nola Uribe aldeak metroak irabazi dituen azkenengo jokaldi hori dela eta zelai erdiko marraia da gainditu du Mungiako taldeak. 20 minutu baino ez geratzen dira partidaren amaiara heltzeko. Azkenengo esfortzu galanta egin behar du kanpoko taldeak partida berdintzeko edo zergaitik ez partidari buelta emateko, baina momentu zaila dirudi Txingudi oso nagusi delako partidan orokorrean, baina defentsan bereziki Uribe aldeak aukera gutxi izan ditu partidan zehar entzeguak lortzeko. Saiz atzingudi hurrengo jardunaldietan, 10. jardunaldian Launika Rugby taldeen aurka izugarrizko garrantzia duen partida jolastuko du. 3. eta 4. sailkatuen arteko partida izango dugu playa hundin. Talde bi hauek lehenengo jardunaldian jolastu zuten elkar, eta lehenengo jardunaldi horretan 10 eta 25 garaipena lortu zuen Txingudik. Ondoren 11. jardunaldian Eibar Rugby taldeen aurka jolastuko du Txingudik partida gogor eta zail bat. 12. jardunaldiari dagokionez Saiz Txingudik hemen berriz ere playa hundin Mutrikuren aurka jolastuko du. Lehenengo itzulian 22 eta 34ko garaipena lortu zuen Txingudik Mutrikuren aurka. Ondoren 13. jardunaldian Saiz Txingudi baita ere playa hundin Zornotzako Urgoso Luolio Rugby taldeen aurka jolastuko du 2. sailkatuaren aurka. Beraz partida garrantzitsuak ditu aurretik Inigo Kamareoren taldeak goiko postuetan finkatzeko eta zergaitik ez. Zornotzako taldea edo Eibar Rugby taldeari hurbiltzeko. Kanpoko taldearen partidei dagokionez, Uribe aldearen partidei dagokionez. 10. jardunaldian Zornotzako Urgoso Luolio Rugby taldearen aurka jolastuko dute. Adi orain partidako 5. entzegua
badirudi lortu duela Txingudik. Ezkerregaletik gauzatutako eraso baten ondoren. Aipatu dugu kamerak gaur ez daudela gure alde. Ezin izan dugu berriz ere partiako 5. entzegu hau ikusi, baina bai, esan dezakegu 74. minutuan Txingudik partiako 5. entzegua lortu duela Ezkerregaletik, berriz ere Ezkerregaletik. Eta beraz, 29 eta utzeko markagailua dugu Playa Undin. Kasu honetan ere berriz ere ez du asmatu Saiz Txingudik transformazioan, baina hala ere 74. minutuan Ezkerregaletik lortu du partidako 2. entzegua. Hogeita 9 eta utzeko markagailua Saiz Txingudiren alde. Nagusi gaurkoan partida osoan zehar Iñigo Camarioren taldea. Partida borobila gauzatzen ari da Saiz Txingudi gaurkoan Playa Undin. Bai defentsan, bai erasoan. Barneraldi bikainen bitartez, lehenengo saltian eskuinegaletik lehenengo 3 entzeguak heldu dira. 3. minutuan Alejandro Lasak lortu du lehenengo entzegua. 19. minutuan Lutzo Etxeberriak lortu du. 34. minutuan atzeden aldira heldu baino den Ekain Iribarrenek, eta 2. zati honetan 48. eta 64. minutuan Ezkerregaletik lortu dituzte entzeguak Saiz Txingudi taldeko jokalariak. Hala ere aipatu behar dugu 34., 48. eta 64. minututan lortutako entzeguetan transformazioetan utz egin dutela Saiz Txingudiko jokalariak. Hamar minutu partidaren amaiera heltzeko, 80. minutura heltzeko. Txingudi metroak irabazten. Erdiko marraia da, gainditu du
Inigo Kamareroren taldeak. Baina orain airetiko ostiko baten bitartez urrundu du. Arriskua kanpoko taldeak, Uribe aldeak. Eta beno, badirudi 10 minutuak igaro ondoren Zingudiko 23 punturekin kokatuko dela sailkapenean. 3. postu bat lortuko duela momentuz. Eta 3. postu horretan mantenduko dela beti ere Launikak bere partida galtzen ez badu. Gainera, partida honen ostean bonusak lortzeko aukera izango ditu Saiz Atzingudi taldeak. Eta orain kontrarasoari eskuin egaletik. Partidako 6. entzegua lortzeko aukera dauka Atzingudik. Eta ez du utzik egin kontraerasoan etzeko taldeak. 70. minutuan. 34 eta utzeko markagailua Playa Undin. Kontraraso bizkor eta bikain baten ondoren. Eskerregaletik. Atzingudik markagailuan puntu gehiago gehitzen dituela. Oraingoan transformazioan ez badu utzik egiten Kamareroren taldea, ez da jaurtik eta erreza, kasu honetan eskuin egaletik. Jaurtilaria prest. Badirudi Alejandro Lasa izango dela oraingoan. Alejandro Lasaren jaurtik eta beno, segundu batzuk itxarongo ditugu zelaitik konfirmatzeko transformazio hori sartu baden ala ez. Baiet sartu dela esaten digute, beraz Alejandro Lasak oraingoan ez du utzik egin. 36 eta utzeko markagailua Playa Undin. Izugarrizko garaipena Saiz Atzingudi taldearentzat, Inigo Kamareroren taldearentzat. Partidu borobila gauzatzen ari da etzeko taldeak. Lokatzez betetako zelai batean. Baina hala ere 5 entzegu lortu ditu Kamarero eta Dufretzeren taldeak. 3. minutuan heldu da lehenengo entzegua, Alejandro Lasaren entzegua. Ondoren 19. minutuan Lutzo Etxeberriaren txanda izan da. 34. minutuan Ekain Iribarrenek barneraldi bikain bat gauzatu du eskuin egaletik. Eta bigarren zatian 58, 64 eta 70. minutuetan beste 3 entzegu lortu ditu etzeko taldeak. Orain bai badirudi ezinezkoa dela Uribe aldearentzat partidari buelta ematea. Soilik 7 minutu gelditzen dira 80. minutura heltzeko. Eta bigarren zati honetan ez dira gauzak asko aldatu. Lehengo zatian ikusi izan dugun partida bera ikusi dugu Playa Undin. Saiz Atzingudi taldea erabat nagusi izan da bai jokoan, baita defentzan eta baita ere bereziki erasoan. Erraztasun handiarekin lortu dituelako entzeguak etzeko taldeak. Iruneko zelai honetan. Eta gehiagoren bila doa. Eta 74. minutuan berriz ere partidako 6. entzegua heldu da
Txingudiren alde. Eskuinegaletik berriz ere. Azkenengo minutu hauek gogorrak izaten ari dira Mungiako taldearentzat. Txingudi erraztasun handiarekin lortzen ari ditu entzegu aukerak, entzegu eremura erraztasun handiarekin hurbiltzen ari da azkenengo minutu hauetan etxeko taldea. 41 eta utzeko markagailua momentuz. Eta jaurtieketan asmatzen baduen Alejandro Lasak. Ordo Alejandro Lasaren jaurtiketa. Ez du utzik egin etxeko jokalariak. Beraz, 43 eta utzeko markagailua Playa Hondin. Izugarrizko markagailua Inigo Kamararen taldearentzat. Baina partidan eta bereziki bigarren zatiko azkenengo minutu hauetan Txingudi erraztasun handiarekin lortu ditu erasoak. Gainera ikusten dugun olako erraztasunarekin irabazten dituen metroak oraingoan. Uribe Aldearen momentu txarrau aprobetxatzen ari dute etxeko taldeak. Ezkerregaletik oraingoan entzegu gehiago lortzeko. Egia esan lehenengo zatiko momentu askotan partidu orekatu bat eta parekatu bat ikusi dugula Playa Hondin. Bigarren zati hasieran ere Uribe Aldeak metroak irabazi ditu partidako lehenengo entzeguaren bila. Baina 48 eta 64 minutuan lortutako entzeguen ondoren bereziki Txingudik pausu handi bat eman du aurreran markagailuan. Uribe Aldeak haien aukerak oso urrun ikusi ditu. Eta Txingudik Uribe Aldearen atzera pausu hori aprobetxatu du. 70 eta 74 minutuetan beste bi entzegu lortzeko. 43 eta utzeko emaitza ikusten dugu Playa Hondiko markagailuan. Eta partida hau momentuz Txingudik ligan tantu gehiago lortu dituen partida bihurtu da. Momentura arte 34 zen haien puntuazio altuena. Baina gaurko partidaren ondoren momentuz 43 da puntuazio hori. Gainera baita ere nabarmendu behar dugu Inigo Kamararen mutilek defentsan egindako lana. Ez dituzte entzeguak jaso eta ez dituzte ezta ere aukera arriskutsurik jaso. Zailtasun handiak izan ditu partida osoan zehar Uribe Aldeak. Soilik minutu bat 80. minutura heltzeko, partidaren amaiara heltzeko. Eta Txingudik denboraldiko 5. partida irabazteko.
Adi, 80. minutura heltzear gaude. Baina partidako 7. entzegua. 8. entzegua barkatu. Lortu du 6 atzingudik 80. minutuan. Kontrarazo baten ondoren. Lortutako entzegua. Eta behin bai, badirudi Juan Luis Díaz Peñak partidaren amaiera adierazi duela. Eta garaipen honen ostean, Txingudik denboraldiko 5. Garaipena lortu du, 23 punturekin kokatuko da Inigo Kamareronen taldea sailkapenean, 4. postua mantenduko du jardunaldi hau bukatzean, bai ala bai, baina agian 3. postuan kokatzeko aukera dauka, beti ere Launika Rugby taldeak bere partida galtzen badu. Lehenengo itzulieraren amaierara heldu berri gara, partida honen amaierarekin, lehenengo itzuli egoki bat gauzatu dute orokorrean bi taldeek, baina egia da, lehenengo itzuli honen azkenengo bi partidak ez direla positiboak izan Uribe aldearentzat. Pasaden jardunaldian utz eta 30ko porrota jaso zuelako Eibar Rugby taldearen aurka, eta gaurkoan 53 eta utzeko porrota jaso duelako Playa Undin. Beste bat da 6 atzingu diren egoera, azkenengo 3 partidak irabazi dituelako Inigo Kamareronen taldea, goiko postuetan finkatuta dagoelako 6 atzingu di taldeak, eta guk izugarrizko garaipen hau ETV honen bitartez kontatu dizuegu. Laster arte, agur!